Materiala kasureko lehen esan duzu, zeuek egiten zenduezela kopiak eta bai, zer egiten zenduen erderazko liburuak itzuli edo hasikeraretan zelango liburuak egiten zendueza edo... Liburuak itzuli edo ikastoletan, beste ikastole batera joan ikusi zer dagoen, adibidez ni joan nintzen Donostire, nigaz beste batzupe bai. Eta beste ikastoletako batzu, bai Barakaldoko bat, Zornotzakoa, Durangoko jenteagaz, eta okiten gendu zen kontaktu zuzena eta astero, ez dakit baina magostero, bai batzarrak egiten gendu zen. Santutxuko ikastolakoakaz, danok batzen ginen. Bai, danok batera... Elkarlanean egiteko gauzek sustantzean, zan osaila zan momentuaretan. Gero ja ziren elkar, editorial desbardinek, aurrera ataratzen gauzek, ausartzen, eta bar. Baina, beste gauza bat niretzat zano importantia dana da, joan ginela beste herri batzuetara, adibidez Kataluniara, ikusten ze metodologiak eta eroaten ziren. Bai Rosasen zaten eskolan, egon da nau, eta ikusi aputxo de Montessori, eta metodo desbardinek. Horrek metodoak ekarri egin gendu zen gure ikastolara, eta gaur egun berabilten dire gauza batzuk, eta emon edo praktikatu. Eta nik uste dut aberatza izen zala alde guztietatik. Bai, argi bat ikusteko tunelian bukaeran ja dinosu, badakigu gitxi gora bera norantza joan behar dugun. Eta joaten ginen, Rosan zatera eta joan ginen 5 persona ikastola desberdinetakoak. Eta diru barik, beti joaten ginen norberan boltzi, joaten diru eminite eta posik,